Arakaldoko ikasleek parte hartuko dute asteazken goizean herriko plazan eta gurutzetan antolatutako korrika txikian. Korrika iritsi aurreko gunean, hainbat ekitaldi izango dira herriko plazan, tailerrak, zirkua eta erromeriak laguntasunaren eskutik. Barakaldoko udalak kilometro propio izango du berriro korrikan, hilaren 7an, 12ak aldera. Korrikaren edizio berria, apirilaren 7an, ostegunean iritsiko da Barakaldora, 12ak aldera. Udala kilometro bat izango du aurten ere, eta ekimena iritsi bitartean hiria dinamizatzeko hainbat ekimen antolatuko dira asteazkenerako, hilak 6. Horrela, ikasle barakaldarrek korrika txikian parte hartu ahal izango dute. Arratsaldean, herriko plazan, tailerrak, zirkua eta erromeria izango dira laguntasunaren eskutik. Korrika txikia, aekarekin batera antolatua 10:30etan hasiko da, Clara Campomorretik eta herriko plazara iritsiko da. Gurutzeta Munoa jauregian amaituko da. Ekimen honetan parte hartuko dutenek, sari berezia izango dute, herriko plazan, dantzatzeko prez taldearen eskutik, eta gure txetan DJ Cactus Disco jaien eskutik. Barakaldon ere euskara izango da nagusi arratsaldean, bostetatik aurrera, antolatuko den korrika festari esker. Horrela, aurrentzako puzgarriak eta tailerrak egongo dira, Ilaski, Ainara eta Elizalde Scout taldeak zuzenduta. Neguko zirkua, 6etan, zirko domaren eskutik eta erromeria, 7etan, laguntasuna dantza talde barakaldarren eskutik. Korrikaren etorrera oso berezia da, gure herrien euskararen erabilerari balioa eman nahi zaiolako. Horregatik, euskara babesten duten herritarrak, animatu nahi ditugu jarduera horietan parte har dezaten. Gure hirian, euskararen erabilerara ikusarazteko. Izan ere, gero eta pertsona gehiagok bizi dute euskara haien ezagutza mailatik aparte. Udalak, hirugarrenez izango du kilometro propioa korrikan, eta 12ak aldean edo sartuko da Barakaldora burtsena ingurutik. Ordu bete geroago, korrikalariak udaletxe ondotik igaroko dira, eta bertan hasiko da udal kilometroa, bueno, esan bezala, 12ak edo 12ak pasatxo. Barakaldarrak, ekimenean parte hartzera animatu nahi ditugu. Kalera atera eta euskararen alde korrika egitera. Eta azkenik, eskerrak eman nahi dizkiet, Barakaldoko aekari eta korrika egin aurreko hilabete guztietan, Barakaldon babestu duten elkarte eta elkarte guztiei.